Lazkaoko udaleko bi alderdion artean, PNV-ren eta EH Bilduren artean, adierazpen instituzional bat sinatzekoa ginen. Funtsean, hauek ziren adierazpenak biltzen zituen ideiak. Arduragabekeria litzateke, egungo egoeran jendea pilatzea ekarriko duten ekintzak antolatzea, San Miguel jaien aitzakian. Herritarrei behi egiten zitzaien horrelako jarduerak saihesteko. Udal ordezkari gisa, konpromisoa hartzen genuen, prebentzio eta jarraipen batzordean herritarren beharrak aztertu eta haiei konponbideak aurkitzeko. Jakin ezazue, EH Bildu adierazpen hori sinatzeko prest zegoela eta dagoela. PNVk ez du sinatu nahi izan adierazpena. Zergatik, hori beraiei galdetu beharko diezue. Hala nola galdetu beharko diezuen, zergatik aldatu duten Mercadonari jarduera baimenik ez emateko iritzia, edo zergatik duen nahiago Lazkaoko jauregia Infantadoko dukearen jabetzakoa izatea, herritarrona izatea baino. Beasaindarrek badute Igartza jauregia, ordiziarrek eurena dute barrena. Asko eskatzea alda herriaren erdi-erdian dagoen jauregi hau herritar guztiok disfrutatzeko geureganatzea. Galdetu.